Gaur astelena, Eusko Ikaskuntzaren tartean, Jose Maria Jimeno Ojurioren toponimia lanak hartu nahi ditugu hizpide berriro. Iruña eta Iruñarriko toponimiari buruzko lanen aurkezpenean izan gara. Berriro argitaratzen ari diren lanak dira horiek, entzun ditzagun Roldan Jimenoren hitzak bere aitaren lanaz. Toponomastikarekiko interesa ez zuen 1981 urte arte berriro hartu. Eta orduan, artxiboetan egindako ikerketaren eta landa azterketaren ondorioz, Asiain, Lizasoain eta Oltzako toponimia argitaratu zuen. Aski ongi ezagutzen zituen eremu horiek, bertan eman baitzituen apaizgoaren azkeneko urteak. Handik gutxira, Euskaltzaindiak Onomastiko Baskonie izeneko proiektu handia jarri zuen martxan, eta bertan lehenengo lanak Jimeno Ojuriok Iruñerriko toponimoi buruz egindako monografiak izan ziren. Bilduma horretatik kanpo, liburuki bana eman zituen Tafaiako eta Burlatako toponimiarekin. Lehenengoak, Eusko Ikaskuntzak ematen duen Angela Price bekaren laguntza egin zuen, eta bereziki interesgarria da, zen Nafarroan mintzatu izan diren hizkuntza eta dialektoen muga geografiko, diakroniko eta soziologikoak ezartzen laguntzen ditu. Burlatako liburuan, toponimia handia eta txikia, odonimia, oikonimia zertu zituen, eta aldi berean, ala Euskaltzaindiaren Euskara aldizkarian, nola Fontes Linguae Baskonunmen, Nafarroako beste ikerketa toponimastiko batzuk argitara eman izan zituen. Bai teoria, metodologiko eta kontzeptualari zegokienak, bai ikerketa historikoei zegozkienak ere. Beno, gure gileak egindako material historikoaren ekarpena oinarri izan zen ere Nafarroako herri izendegia, nomenklatura euskariko de la población de Navarra osatzeko, eta alor horretan ere egindako lanaren amaiera ederra Nafarroa toponimia eta mapagintza izeneko makroproiektua izan zen. Proiektua aitzindarian, eta horren aurretik izenburu hori bera zuen argitaralpen bat eman zuten lan egiteko jarraitu beharreko metodologia azalduz. Proiektu erraldoi horren helburetako bat euskarazko toponimoen normalizazioa izan zen. Prozesu desitxuratzaile gogorra jasan izan baitute, batez ere herrialdeko Nafarroan. Obra hori lan tresna handia eta ikerketa eremua Nafarroako lurraldea duten historialari, hizkuntzalari, antropologo, geografo, biologo, edafologo eta beste disiplina anitzetako ikertzaileentzat. Eta bere azkeneko liburua Patxi Salaberri Zaratiegirekin batera egindakoa, Artasoako toponimiara eta euskarara egin zuen lehenengo hurbilpen horren berrikusketa izan zen, hain zuzen ere 1989an egindakoa. Liburuko eskaintza adierazgarriak honela esaten zuen: Artasoari bere nekazala aberastasunaz eta bere altxor arkeologiko eta artistikoaz gain, kultur unibertsalari bere euskara bereziaren erlikia eman dion horri. Beraz, ikerketa toponimastikoarekin nire aitak euskara galduta zuen Nafarroaren euskalduntasuna jarri zuen agerian, eta hizkuntzaren atzerakadaren ikerketa historikoarekin prozesu horren ezagutza osatu zuen. Hainbat eta hainbat ikerketa euskararen historiaren ingurukoak argitara emanez. Eta Patxi Salaberrik Jimeno Ojuriorekin batera egin zuen lan toponimia gai horietan ere. Haren hitzak ere bildu ditugu. Patxi Salaberri. Gaur aurkezten dugun liburu hau, Jose Maria Jimeno Ojurioren kutxunena zela uste dut, toponimiaren inguruan idatzi zituenen artean. Baina, behar bada, oker egongo naiz, Artaxoakoa, orain biru aldiz aipatu dena, hori ere behiko baitzuen, bera hango baitzen, Artaxoakoa. Iruñeko ere horkenez, Jose Mari pixkat itzulinguruka bezala ibili zen lan honetan, hiriburura pixkanaka hurbildu zen, zendetatik abiaturik, beldurra egin bezala, ez da izatik egin zen horrela, baina horrela egin zen, bi zizur zendeakoa, galarkoa, oltzakoa,
hitzakoa, antzaingoa, tarte hortan burlatakoa ere egin zuen, eta fallako ere bai, baina hori kanpoan da. Eta azkenean Iruñekoarekin hasi zen edo hasi egin, ezta. Aurkezten ari garen edizioa egindako barretan dioanez, aipatu dituan lan horiek eta eskuartean zituen beste batzuk egilearen egitearekin, ez nahi dut, esperientzia handia hartu jantzen Jose Mari. Aitzinetik zuenaz gainera, beste lan batzuk ere egin zituen, hemen aipatu da Nafarroko herri zendegia, toponimia eta mapaintza, bilduma hortzakoa, eta gero 11 artikulu idatzi zituen Fontesen eta beste aldizkari batzutan. Horrekin ez nahi dut, metodologia bat garatu zuela, metodologia on bat, gero aplikatu eta segitu duguna ez da. Dena den bazuen, Roldanek aipatu bezala, utxarteño bat bere prestakuntza normala da, deno dugu. Nik adibidez historiaz ezer gutxi dakit, eta bera historialaria zen, gauza asko zen, baina ez filologoa. Orduan, hizkuntzaren inguruko gauza horiek moldatzeko, batez ere toponimoen arautzea, toponimoek amaika aldaera dituztela, orduan bat aukeratu behar da, irizpide batzuk erabili behar dira, eta bar ez da. Hori egiteko, berak bere buruatzen gauza ikusten dirudienez, nerekin hitz egin zuen, fitxatu ninduen hori egiteko, eta gero nahi zuen baita ere, toponimo bakoitzaren azalpen etimologikoa alzen neurrian, ze batzutan hori ezinezkoa da, horiek ere egitea eta ematea, ezta. Eta horrela egin genuen. Ni pozik, Jose Mari ezagutzen nuelako, beste lan batzutan ere elkarrekin egilea ginelako, eta gero, Jose Mari bera zelako, eta Iruñeko toponimia zelako. Orduan nik lanura oso gustora hartu nuen. Gero, lan abokatua zuenean, Nafarroko Unibertsitate Publikoak izaten zuen lehenago, ikerketa sari ez ohikoa deitzen zena, sari bat ematen zen, eta orduan aurkeztea erabaki genuen, eta eman egin ziguten, eta Jose Mari oso pozik jarri zen, ura jaso genuela, ezta. Eta horreko ediziora etorriaz, labur, ezta, aldaketarik handienak hau izan dira. 1984ko liburuarekin alderatzen badu. Aipuak, aipu bibliografikoak lehen testuan sartuta zeuden, eta ben berriz atzera pasatu ditugu. Gero, zenbait azalpen etimologiko berri sartu ditut, eta lehen dizoden bestatu aldatu ditugu. Beti bakizua gauzak ikasten dira, eta hori izan du da lana. Honetaz gainera, nabarmendu nahi dut, David Mari Eskurrena eta biok horrelako lan batean beti egin ohi diren hutsa zuzentzen saiatu garela, baina segur nago zarra zuzentzekin batean berrin bat ere sartu zela. Segurazki gutxi, baina bat beste honelako lan batean ia egita ezina da. Eta bukatzeko, 84ko edizioan Mendillorri, Iruña inguruko kozinado delakoan ageri zen, eta orain, bakizu, Iruñeko auzo edo dela, eta segurazki leku aldatu behar genuen, baina horrek lanaren egitura guzia aldaraziko zigun, eta orduan erabaki genuen bere hortan ustea, Jose Marik bestela diseinatu zuen lana bera aldatzea zelako, eta egibuzu zen alamakor, baina horrela utzi. Patxi Salaberriren hitzak ziren horiek, Mikel Bujanda lankideak elkarrizketa ere egin dio, dokumentazioaren fidagarritasunaz galdetu dio. Patxi Salaberri. Dokumentazioa gauza bat, gero dokumentazio guztia ez da berri, ezkuntzan arabera, mendean arabera, eta horrela ez da, eta gero gaur egunean, hizkuntza galtzearekin, normala da batzuk egizultzea. Dokumentazioa ez da fidagarria, horra gertzen dien datu, eskriba hauek eta notari beti izutzen zituztelakoz, hasi zen gauza guztiak. Eta orduan generiko guztiak, adibidez, Artikabidea ibiltzen baldin bazuten, eskriba bat batuko zen Camino de Artika, sekulan ere Artikabidea, ulertzen duzu. Orduan alderdi hortatik oso zaila da neurtzea, baina oso garbi dago, oinarrizko toponimoak, espezifiko ditzen ditugun horiek, eta gaur egunean gehien ibiltzen direnak, eta oso izanetan gelditu direnak, euskaratikakoa direla. Gero arroskapea eta bada olako bat edo beste, baina naiz eta erdalduna izan, jatorriz, euskararen iragazkitik pasatu da, ezta? Eta gero beste batzuk itzuli dira, bejeraz, hori lehenago erlatikita bat zen, eta olako gauza normala dira, ordan. Garai batean, bi izan da, toponimo gehiena egite dena, baina gehienak euskaratikakoa zila. Bada ez auguzpenean da, baina hori toki guztietan. Sakonera adibidez, oso zaharra da, eta hor dago, eta erderatikakoa da. Nik ez dakit
hori adierazteko bazen besterik, baina ez dirudi. Eta gero beste kontu bada iraupenaren aldetik. Desplazamentua eta iraupena bi gauza ere izan dituzte. Hizkuntza bizia da, eta igual gerdan izenari euskarazkoa jarri, baina ez zehazki toki hori, baina edo igual pizkat eremu zabalagoa, edo aduzko xeagoa, ezagit. San Jorge, San Duzelai, edo, Milagrosa, Rosadia, desplazamentua batera eta bestera egon ditezke. Bai, baina hori oso normala da toki guztietan, eta izan du da beti, ez bakarrik Iruñan autoak, etxeak eraiki direlako, eta etxeak eraikitzen direnean, behar bada errezagoa da toponimo txikiago batek toki gehiago hartzea, baina hori toki guztietan gertatzen da. Gure herrian adibidez normala da, nahazten dira aurkintza termioak eta belarrak adibidez, belarra saltzen baita, eta hartzainendako, zoraitzuko hartzainendako lehen. Eta herrikondako ere bai, eta orduan, belarrak oso zati handia dira, eta horiek jan diete izena, aurkintza txikiago, eta orduan hori normala da, eta desplazamenduak eta ere bai. Iropenan aldetik, bizitasunan aldetik, eta ikapotik etorri eskero, inork, eta ermita gaina hartu, edo oine guztintxuri, eta alako ematen dute hendik badutela bizitasuna, naiz? Batzutan saiatzen diren, ez dakit hor sarriburen eta egin dituzten, da gero kalizenak eta ematerakoan, Reino de Navarra eta alakoak ere jartzen oso zale dira, sadar baztertu eta alakoak eginez, Bai, erran nahi duzu, euskal toponimo baztertu dituzela, baina ere ikusten dela kontrako joderatxo bat distantzia ofizial horietan. Bai, igual, zera paradoja izan daiteke, baina, guztintxurik baten du, bizirik eta indartzuetako dela. Bai, eta gainera, politiena da, normalen euskal grafiarekin ikusten dela, eta badakigu izena nondik atera den gutxi gora bera eta horrela, nondik atera den orai, nahi dut auzo berria, eta, hori benetan pozgarria da. Kontraesanak bat dira, irudiro hain eke dutela beren biosnioa, hor nonbait, eta, paradogikoa da, hori egia da. Eta ja, gauzik handina da, hiriaren izena dela, eta gutxiagotan ikusten dugu, eta Pamplona nun nahi eta bazter guztietan, eta Iruñarena, gero eta gutxiago. Bai, hori benetan tristea da, garai batean hori izan naiz, ikusten dituela bide seinaletan Pamplona Iruña, gero ikusten hasi ginen Pamplona marra Iruña, eta azkenean Pamplona utza, Eta dirudien ez dakite Pamplonaren barnean Iruñea dagoela, izenaren zati dela, zentestenaz behar da Pample jarriko lukete Iruñeura kentzeko, Eta benetan tristea da, oso izen zarra da, garai batean errazari ibiltzen zena, eta hori desagertaraztea nahi dute, eta hori tristea da benetan, bai. Horiek dira bada gaurko Eusko Ikaskuntzaren tartean eskaini dizkizuegunak. Informazio gehiago Eusko Ikaskuntzaren interneteko gunean izanen duzue 3w bikoitza euskoikaskuntza.org elbidean.